Gabon. Bueno, arratsaldeon, ia gabon guztioi, eskerrik asko, horri zaiten gabon guztioi. Errimak ateatako liburua aurkeztu behar dizuegu, egilea, edo hobeto esainik egileak bertan direla. Egile bat baino gehiago, horrelako liburunean. Idazki politikoak du izena liburuak, errimak atera du, berriro esan, eta Pako Aristik idatzitako artikulu bilduma bat, Berria egunkarian, aldian atea ziren artikuluak dira, 2012 eta 2022 bitartean, oso urte garrantzitsuetan, ateatako bildum artikulu guztien aukeratze lan bat egin dute, eta gaur aurkeztera datoz. Bueno, sartuko gara, baina egileak aipatu ditut. Lehenengo eta bat, errima, argitaletxea aipatu behar dut, taldea eta argitaletxea. Lan polita egiten dabilena azken urteotan nolabait euskal pentsamentuaren inguruko lanak ateatzen, eta horren lekuko liburu hau dugu. Liburuen partaideak izan dugu. Bueno, partaide bat da Azala diseinatu duena, Ainara Azpiazu. Beste partaide bat dugu Inma Noble Goikoetxea, kontrastaleko testua idatzi duena, eta azken partaidea nineu Itzarriaren egile modura, Xabier Naizti, Xabier Monasteri. Bueno, behar bada hortik hasiko gara zure baimen Azpako, beraiei galdetuko diogu, nola interpretatu duten bakoitzak bere lana, ezta? Ainara, zuri galdetzen dizut. Azal politau, nondik etorri zitzaizun hola egiteko ideia? Bueno, lehenengo egin ditun proposamen ezberdin batzuk, 5 edo 6, ez? Eta bigaldu nizkion bozetoak. Eta denetan zan, nola esplikatu, detaietatik Euskal Herri bat nola eraikitzen zen edo horrelako gauzak, nabarduretatik nola ikusten dugun herri zapaldu bat gerala, eta hori iruditzen zait bere artikuluek hori esaten dutela, eta pixka bat irudietara hori da ekarri nahi nuena. Orduan, bueno, ez dakit, torri zitzaidan, bere txikitasunean idazten ari den idazle horrek nola eraikitzen duen Euskal Herri batez. Esku handi batez, ezta? Bai. Pakoren esku handiaz. Bai, niri gustatzen zait hori, pixka bat irudien simbolismoarekin jolastea eta eskuari garrantzia ematea kasu honetan handituz eta desproportzionatuz eta bai, esku handia jarri nion, bere antiajua jarri zitzakeo. Eta gero, kolore planoak eta nire estiloaren zigilu diren kolore biziak eta erabiltzea eta... Eta gero Pakori gustatzen zitzaion atzeko partean dagoela landare bat infinita luzatzen dena. Liburutik atera egiten da. Oso ideia polita. Atera egiten da. Eta honen simbolizatzen du pixka bat, hemen dagoen pensamentua eta hemen dagoen gogoetak eta liburu honetatik landa ateratzen direla. Edo hori litzatekeela, gauzarik honena, ez da. Ez hemen itxita geratzea, liburua atera da. Oso edizio polita da, ederra, niri indiaten ederrenetako da, edizio hau. Dena, kanpotik, barrutik, parte hartzaileak alde guztietatik. Baina, nahi nuke nire bintzat, hemen dauden gogoetak, hendik kanpo ateratzea, pixka bat, bidaiatzea, irakurlaren gana, jendearen gana, daude hainbat elkarte, hainbat ekimen daude, beti ari gara, gauza planeatzen, estrategiak atontzen, ez dakizen, hori guztia, ongarri horren guztietan, ongarri izango liratekeen ideiak eta bakultzeiak. Eta ustatuztean asko, zelandare hasten da. Eta ez da ikusten nun daukan fruitua edo nun ematen du fruitua, hendik emateke, egongo da. Orduan, datozen urteetako ilusioa litzateke, zerbait, fruituak ematen hastea, hemenka, gauzak, eta hau ikusten zora gare. Etorri horretik, egon naiz Inma Noble Goikoetxearekin kontrasaleko testuaren egilea hizketan eta esaten ziren, lan erraza izan dela berea eta nik pixka bat kontra egin. Erraza zentzu batean, ez? Berari entzundako komentario batetik, pixka bat aria
tiratzea izan zera, ez? Osea, nik banekien nora heldu nahi nuen lau lerro horiekin. Niretzako tesia argi eta garbi dago, zuk ere zerbait hitzaurrean esaten duzu ez. Adibidez, politikaz ez idaztea autu politikoa dela, horra aldu nahi. Ni kanpoan urte asko egon du naiz, orduan, atentzioa deitu izan du dit beti ez, hainbeste kazetari, idazle, unibertsitateko irakasle, eta hombre, Burgos edo Kordoban bizi izan bagina, ez idaztea politikaz, ez baino. Gugan herria ez, Espainiaren menpe, nik horrela sentitzen dut. Eta, hombre, 50 artikulutik behin bederen idatzi barko zenuke, ez? Orduan, hor konturatu nintzen, ostra, klaro. Eta ez dute idazten, ez dutelako nahi. Eta ni Paco Aristi horrela ezagutu nuen, ez? Ni kanpoan nengoen, da, Eta iruditu zitzaidan oso osea, zuk pentsatzen duzuna, batean ikustea, porque nik idazten ez dakit, eta, esaten duzu, ados nago, oso duina, oso... Hori askori gertatu zaigu, ezta? Bai, hori zuk esaten duzu ere, baina nik hori sentitu nuen. Askori gertatu zaigu, ezta? Nik gogoratzen naiz bere lehen artikulua zen espainolez gainera. Desmontando mitos culturales insalubres. Hor, gogoratzen zarete. Bai, garan atea nuen hori, bai. Espainolez atea nuen testu hori zegoelako, katalan batek aurkeztu zuen liburu bat, Kataluniako musikari buruz, eta Euskal Herrian aurkeztu zuen. Hane ditu ziaten, berari laguntzeko hitzaldi hortan. Berak ulertu izan, nik espainolez idatzi nuen testua. Eta gero, gustatu zitzaien, nago entzulei, eta akordatzen ez, nik Lauaren emaztea ere antzegoen, eta gustatu zitzaien, ze testu politia eta hori argitaratu hartzen nuke, eta esan ziaten, garara bidali nuen. Eta garan atea zuten testu hori, espainolez. Egin izango zen. Urteak ez dakit, egin gara ez da izan, baina horret izen espainolez. Katalan hori zegoelako beak ulertzezan egin nuen espainolez. Zan nahi nuen, hor ezagutu nuela eta hor atentzioa deitu zidala. Idazule hau, gustitzen da, eta zentzu horretan. Nik egin nahi nuen komentarioa da, behin, Kanadako idazle baten tesia irakurri nuen, osteun bat Orrialdeko tesia ez den Irma, eta tesi hortan landu egiten zuen zer garrantzi handia duen liburu baten edizioan kontrasaleko testua. Eta nire txarrak eta onak ematen zituen. Ezkerak ez nekien hori, betela. Eta lasai egon zen nik hau onenen artean sartuko nuke eta oso ondiatzita. Bueno, partaideak, horiek, eta ipatu ditu, eta baina protagonista benetakoa Paco da. Eta berak sarrera egin du bete ere. Sarrera sakona eta dotorea eta oso itzaurrea egin du behar. Itzaurrea zenek egingo eta pentsatzen asmatu du horrela. Oso itzaurreak asko pistak ematen ditu, liburu hori nola irakurri behar dan eta zer egongo den liburu horretan da pistak ematen beti. Bai, eta bihotzez esaten dizut, Paco, kompromiso handia, izan dela, oso gustura egin dudana, baina nola, ze hitzaurrea esaten dute, giltza bat dela, ezta? Hitzaurrea esan behar da, liburuaren giltza, baina nik ez dut etxe oso erakutsi behar. Bestela, erosleak, bizitariak, ez du graziarik ikusiko etxe barru horretan. Orduan, hor dago muga bat ez dakizula, noraino erakutsi behar. Noraino konpaktu, Baina egia esan, hore handia izan da, eta hore izateaz gain oso gustora egin du. Bueno, sartuko gara, edukietan. Bai? Eta nik bloke batzuk egin ditu, baina behar da, zuk nahiago ez nuke tertulia moduan, eta lagunekin eta... Tertulia moduan, bueno, planteatu itzazu pixkatzea. Nik bloke bat, tankat... Bai, zu galdetu, eta nik nahi duan erantzun. Hori hori izan. Ez duen gutxeago, espero. Bueno, identitatearen inguruan, Paco, identitatea. Gure herriak bizi duen desegituratze honetan, azkenean ez duzu pensatzen behar bada identitatetik abiatu beharko genukela nolabaiteko berreraikuntza hori, identitateko simbolo asko galduzeak edo ahaztuak edo faltan ditugula, adibide batzuk emango eskizut. Aberri eguna,
ospatzen dugu, gure aberriaren eguna ospatzen dugu, denok oporretan gauden domeka igande batez. Esaten digutenean, ereserki zein den gure ereserkia, ez dakigu erantzuten, ez daukagulako, edo omen dagoelako bat, baina ofiziala ez dena, Gernikako arbola ote den, baina ez da ofiziala. Gure abizenak erdal grafian idazten ditugu oraindik. Hau da, identitate hori zedarreztatu mugatu gabe daukagu eta beharko genuke behar hortik abiatu, ez da? Hori da, gauza dutan gertatzen da, zuko hain esan duzuna da, diagnostiko bat egoeraren, ez da? Diagnostikoak ezagutzen ditugu nahiko argi daude, gero beste kontu bada, horretan alderdi politikoa, gero mugimendu soziala eta bat egiten duten edo diagnostikoan. Baina gauza bat izaten da, diagnostikoan nik orokorrean, nik beti bilatzen dut testuekin da, gai bat igeltzen didanean beti bilatzen du marko bat ezartzea, gai horri, eta nork botazun gai hori, nork eragindu hau, zergatik eragindu ze efektu lortu nahi zuen, da guk hori nola identzi dugu, edo nola egin dugu horri ideia horri, ezta. Eta hau dena da, hemen dugun egoera, aipatzen dituzun datu horiek eta bar, dena da prozesu baten ondorio. Duela mende asko, hasi zen prozesu baten ondorio, konkistatu gintuztenean, eta gure estatua, garai hartakoa, puskatu zutenean. Ordezkapen triple edo hirukoitza edo laukoitza edo ordezkapen hura gertatu zenean, Nafarroako konkistaren ondoren, zeinetan bertako erakundeak baztertu ziren, erakunde arrotzak ezartzeko, bertako hizkuntza baztertu zen gaztelania ezartzeko, lurren jabeak Nafarroatik ihes egin zutenak, gerraien ondoren edo hil zituztenak, haien jabeak gaztelatik etorritakoak bihurtu ziren, horrela, ordezkapen kultural, politiko bat izugarri gertatu zen, duela 5 urte, 7 urte, zean, autonomia erkidegoa ditzen dena lehenago, iparraldean, 620 urte inguruan, Frantziak desegin zuen, Nafarroako gortea, pabentzegoena, eta soilik simbolikoki ematen duzuen, eta bar. Bueno, prozesu horren guztiaren ondorio bihurtzen da, prozesu hori da, endekape prozesu luze bat. 5 urte, 7 urte, irauten dituena, eta grafika batean horrela, irudikatu ezakeguna, beheraka, hasten lan herri bat. Ebatzi zaio, bere soberania, ebatzi zaio, ahalmena, bere gauzak antolatzeko, bere errekursoak ustiatzeko, bere hizkuntza bultzatzeko, bere hizkuntza eskolan ezabazteko, hori guzti ebatzi zaio, eta herri hori azten da poliki, beraka. Batzutan gora egiten du pixka bat, eta gora egiten duenean, deitzen zaio berpizkundea, renacimiento, berpizkunde garai bat, Sabinon garai hartan, euskaltzen sortu zenean, berpizkunde bat, eta gero berrio beheraka egiten du, frankismoan beheraka, frankismoa aukatzen zenean euskarak berpizkunde egiten du, euskara berriro zabaltzen hasten da, badirudi, euskara derrepente importanta bihurtu da, prestigio hartu du. Eta berriz hasten da gero beheraka, eta baina beheratik diegoa eta frenuri gabe. Orduan, prozesu horren ondorio izaten da, guzti hau, ez? Diagnostikoa. Orduan, niri importantzea iruditzen zait, diagnostikoa finkatu, baina ulertzea nola iritsi garen diagnostiko hori edukitzera. Eta gero, horrengo pausua izaten da, diagnostikoa garbi ikusten baldin badugu. Gero, ez zaigu gustatzen diagnostiko hori, orduan, estrategia bat antolatzen du diagnostiko hori aldatzeko, hori buelta emateko. Eta azken batean, politikaren funtsa elementu xume hori manejatzea izaten da, historia ezagutzea, eta zu zapaldu, konkistatu zaituen estadua boterura saiatzen da lehenengo, zuk ezagutu ez dezazun zure historia. Eta nik ez dut Euskal Herriko historia ezagutu, 40 urten ez joan arte. Eta nire belaunaldiko guztiok ezagutu dugu Espainia, Euskal Herriaren historia, Espainiaren bitartez. Eta iparraldean berdin, Frantziaren bitartez. Iparraldean berrik irakurri du 6.000 lagun hil zirela lehen mundu gerran edo.
eta haiek Frantziaren alde joan omen ziren gerrara. Eta zer, eta baina ira kontatzen hori etzela horrela izan. Bueno, historia ebasten dizute lehenengo. Orduan, gure hezkuntza sistemak ez du balio, gaurko gaztek ez daki nola dauden Euskal Herriaren historiaren ezagutza mailan. Ez dakit, uste dut ez diela askoz aurreago egongo gu ginena baino. Orduan, hortik hasten da ebasten lehenengo, zu menderatu zaituen estadua. Horrela, lortzen du, zu ez konturatzea menderatu ez daudela. Eta orduan, konturatzen zarena menderatu ez daudela, gertatzen zaizkizun gauza guztien erru bat zero buruari botatzen dira. Eta euskara galtzen ari da, bai, eske euskaldunok, ez du hitz egiten euskaldunok, eta zer, ez gara saiatzen, ez da euskaldunok, gu. Orduan, erruduntasuna sortzen da. Eta sortzen da komplejua baitere. Euskaldun gizan beti akonplejatua. Edo zen espainol ikustezu eta jode oso gustora daude espainol izatea, oso horra daude eta pulseran dara mate espainol bandera eta oso horra daude, niongo problemari gara. Euskaldun euskaldun baino ni euskaldun baino irekiena, zola, eta gizerna, gogan dut, idatzi nuen testu bat hemen egongo da. Euskarafobia deitu nuen, eta gasolina sartzenan, Hernaniko zera baten, eta tipar izan egon 40 euro mesedez, erakutsi nizkion 22 bilete. Eta tipa, jan ez teki balar euskera, a ber, hola, erantzun zian oso sakar. Joder, tipar etzeban niongo komplejoek, espainolez hitzeiteko, da ni porkulo hartzea bialtzeko. Nion komplejoek, etzen hasi barkam neske, no, mira, perdona, eske, yo euskera no sé, no he podido, esto, aquello, niongo zeiga, zantzun, que Pablo euskera. Zan nahi dut, horrek behak erakusten du, personare daukan, babes identitarioa, nazionala, espainola, kasortan, eta gu daukagun, ahulezia, babesik eza, zalantza, gure nortasuna agertzeko orduan. Hoi Joseba Arizna Barretak kontatzen zuen bere liburu batean, haian ikusi zuen eszena bat, igande goiz bat eskun aia, eta arrauna botatzen ari ziren telebistan. Eta etortzen dira, mendizale batzuk, espainola, madrileñoa, no seke, taberna sartu, eta oye, puedes poner, no sé, santzaten kamarerari. Este zerbait jartzeko, baiztea. Formula 1. Oye, puedes poner Formula 1 y tal. Sí, cómo no. Eta han baserritarrak zeudenak, aitea baserritarrak, aiago biztanleak, euskaldunak zeudenak, garrauna ikusten, aldatu zuen eta Formula 1 jarri zuen mendizale espainolek eskatu ziotelako. Identidadea arazorik gabe, osaitasun guztiari. Orduan, anekdota horietan ikusten da, anekdota horien atzean zer dagoen. Eta ni horretan saiatzen ez, luze egin dut, baina artikuluetan saiatzen ez, detail honen atzean zer dago. Zergatik da posible hau gertatzea, eta ez alderantziz. Demagun, mendizalea daudela Formula 1 ikusten. Eta etortzen dira lau aiako biztanle, baserritarra esaten bat zure geratzen da pixkat aiako baserritarra. Baserritarrakin ere daukagu osatu dute buruan, baserritarra, basati, arlote, irudi hori daukagu, eta aiako lau persona etortzen dira taberna eta esaten dizu, jarriko alduzu arrauna mesedez. Posible alda estena hori? Ez da posible. Bueno, urti joa pixkat, identidad eta baita nire introspekzio lana edo, nire artikuluetan, saiatu izan duena. Eta lehen izan dugun bezala, saiatu naiz ahalik eta ulergarri egiten testuak. Politika ez da lako misterio bat. Ez da hizkuntza sekretu bat, eta klabe sekretu batzuk dauzkan zea bat. Abokatuek daukaten izkera uretezin hori politika ez da hori, politika da gure bizitza nolabait hori ostatzen duen eta koordinatzen duen praxi bat, zientzia bat, eta denok ulertzeko modukoa. Gure baitan dagoena, Gure baitan dagoena, bai, nahi gabe, politiko gara. Umeak dira politikorik handien, umeak segituan hartzen dio. Hau egiten badu lortuko du Laura, eta zuri pena ematen badizuzuk emango diozula euro bat, zehatzeko segitun
Hasten da bera, estrategiak erabiltzen, zuk egiteko bera nahi duena. Navarretak esaten zuen beste gauza dos bolitan, Joseba Navarretan, ez baduzu ezagutzen oso interesgarria da, eta liburuak eta dauzka, eta ni asko elikatu nau. Eta beak esatetzun klabe bada, politika da, zuk etxaiari eraginara aztea, zuk nahi duzuna. Eta ahal bada bera konturatu bat. Konturatu behar badure, igual da. Egiten du, zuk nahi duzuna. Katalunian gertatu dena, Katalunian, dabiltza hor. Ez, nola da, lere hau, eta gizzer... Sedizioa, eta bueno, Katalunian ere, Espainiak lortu du, katalanek egitea berak nahi zuena. Konturatu egin dira, baina lortu du. Indarrak irabazi du, Katalunian zen irabazi du, indar gehiena zeukarak. Bi alderri bat zeuden, alderri violentoenak irabazi du, Espainiak, alegia. Estaduak violentzia erabiltzen duenean, indarra ditzen du. Violentzia beti estadua ez den norbaitek erabiltzen du. Hitzak, politika ere da, hitzen erabilera, eta hitz bakoitza dauka bere karga, karga semantiko bat, eta nahi gabe ere karga semantiko horrek gure buruan bere arrastoa uzten du. Orduan, desikasi behar da asko ere, desikasi, politikan erabiltzen den beste hitz bat, gure pentsamentua dekolonizatu euskaraz. Dekolonizatu behar da baita ere. Eta horretaz guztiaz. Bi gogoeta, esan berri duzuna. Eta zuek aukera itzeiteko baita, zuek komentariak egin galdetu, parte hartze. Konbiatuta zaudete. Ez, Jimeno Jurioren aipu batia topatzen duan oso polita egiten duzu, esaten duzuna, memoria historikorik gabeko herria, informaziorik gabekoa, nolabait kolonizatua izateko prest dagoen lurra dela, ezta? Eta azken finean, gure historiografia oraindik ere ikertu gabe dago, eta esan duzu, 40 urteekin hasi zinela euskal historia ezagutzen, baina egia da, idatzi digutela, gure partez idatzi dute, etxaiek idatzi dute euskal historia, neurri handi batean, eta gu, beldurrez, eta ematen du batzutan lotsaz ere gabiltzala, ezta, euskal historia benetan gertatu den bezala kontatzeko. Eta beste gogoeta bat, dekolonizazio bat esan duzu. Guk denok, guk biok lasai esango genuke Euskal Herria herri kolonizatua dela, herri menderatu, herri zatikatua dela, eta berdin esango genuke Cisjordania lurralde konkistatua dela. Baina badira asko, Cisjordania konkistatutzat eta kolonizatutzat ematen dutenak, baina beren herriaz ari direnean ausartzen ez direnak, hori esaten inorentzat gehiegi delakoan, zilegizkoa ez delakoan, edo inorentzat iraingarria izan daitekeelakoan, ezta? Bai. Hori ere bada, ideia hori, menderatuta gauden ideia hori, ez delako zirkulazioan dagoen ideia bat. Ez dago bizirik gure hartan edo masibokiz dago bizirik behinten. Edabideetan, politikoen hitzetan, nolabait, ahots publikoa duen jendearen artean ez da maiz entzute. Entzuko balitz, maiz, edo zeinek esango luke. Hori entzungo balitz, gure personai famosuenak zeintzu dira. Hasteko sukaldariak. Sukaldariak itzengo balute, pixka bat nero horretan, Euskal Herria menderatua da, eta ber askatzen garen, eta hasiko balaria. Edo kirolariak hasiko balira. Eta ja, 4. 5. maila, politikoa behar bada, eta hori, entzungo balitz, jendeak ere referente batzu dauzka, eta ontzat ematen du ideia bat. Ideia asko esan dute. Eta berak miresten dituen persona horiek esan baldin badute, orduan, legitimatua sentitzen da bere ere hori izateko. Eskari hori entzuten, gehiago kostatzen zaio. Hori gertatzen da, menderatua gauden ideia horrekin. Lehengoan komentatu, elkarrizketa batean anekdota simple bat. Getarian bilen paseatzen eta ondarruk hau jakingo du. Getarian paseatzen da, oain arrantzaleak 3 hilabete paroan egoten dira, neguan. Eta otsailean itutzen dira berriz txasora. Horrela dago antolatua, arrantzaleen bizitza. Azaroan, usten dute, eta otsailean.
Eta arrantzale batek galdetu nio, eta noiz hasten zate, berriro arrantzan. Eta esan zean, Madriletik iristen da fas bat, kofradiara, eta ordu. Alegia, Euskal Herriko arrantzaleak itxasora doaz, Madriletik fax batez, buro fax bat, iristen denean kofradietara, esan ez, arrantza otsailaren 16an irekitzen da. Bale. Hasi barkoa garbitzen, hasi prestatzen, 16an bagoaz itxasoa. Anekdota bada, baina horiz bada menderatu egotean. Herri bat gure arrantzaleak itxasoa jun beharra. 5 kilometrora dagoen Madriletik iristen dena faxa. Eta ez biegu lehenago, edo 5 edo 10 lehenago, hori detalle bat, eta horrela daude milioika detalle esaten dut zu. Menderatu gaude. Ez bazu ikusi nahi, zure arazua, horretan esaten dut zela. Familia kontutan. Bai, iruditzen zaidala, askotan, mezuen errepikapenak sortzen du normalizazio bat mezu horren inguruan. Eta idaztea, bada, errepikapen bat, famosua da, esaldi naziarek esaten zuna, gezur bat errepikatua mila bider, egia bihurtzen da. Nazien nahipua da, eta ez dut hola zehatu nahi, baina mezu bat errepikatzen denean, artikuluetan eta beste zutabe gile batzuk, esango balute, menderakuntzaren historiak kontatuko balituzte, eta bar, egia da, orduan mezu horrek gorputza hartzen dula gizartearen barruan. Eta hori bada egiten, ez. Hizkuntza ulergarria, eta bukatzeko, menderakuntzaren garrantzitsua da zeren niri politika ez zaizi pitzik interesatzen. Politika konbentzionala, politika instituzionala, dakizter, arzeak, hartumanak, hor dauzkaten txantxulloak, politika konbentzionala ez zait interesatzen. Baina, menderatua dagoen herri batean ezin da egin politika konbentzionala. Herri hori ez dalako aske horretarako. Orduan, nahi politika interesatzen zait, menderatua dagoen herri batek bere askatasuna lortzeko daukan palanka nagusitako bat delako. Alegia, Euskal Herrian politika egitea da, askatasunaren politika bat egitea. Nola lortuko dugu herri hau askatzea? Eta herri hau, herri osua. Ez iparralde utzitan alde batean, Nafarroarekin aurrera goingo dugu, ez herri mailan, esaten denean, demokrazian gaude ez gaude, Euskaldunok inoiz ez dugu bozkatu denok elkarrekin. Lurralde bate bozkatzen du, momentu batean, urrengo urtean beste lurralde bate bozkatzen du, urrengo urtean beste lurralde bate bozkatzen du, beste estatu desberdin batean. Euskaldunok, gure lurraldean 3 milioi biztanle gara, inoiz ez gara joan bozkatzera denok elkarrekin. Ez garelako independiente, zatitua gaudelako. Ezta, herri bateko biztanleak joaten ez badira, bozkatzeko aukera ez baldin badukate, denek batera, egun batean, munduko nazio independiente guztietan egiten da bezala, herri hortan ez dago demokraziari. Supuesto ez dagoela. Ni desatzen nago bozkatzera joateko. Euskal Herri, independiente batean, gure estatuaren barruan, pozik jongo nitzake, bozkatzea, nire gustoko alderdi eta politika egiten duena, eta ez badut ikusten hori egiten duenik, ez nitzake jongo. Baina desatzen nago. Baldintza horietan, askatu ondorengo Euskal Herri batean. Orduan, politika interesatzen zait zentzu horretan. Euskal Herrian politika egitea da bere askatasuna lortzeko politika egitea. Hori ez den guztia, bihurtzen da politika Espainiaren legeetan egindakoa, Frantziaren legeetan egindakoa, legoien barruan, eta hor beti dago, eztabaida, horren legitimatzen ote duen sistema espainola, edo ez, eta gauza horietaz ere gogoeta egin den nire testu hauetan. Independentzia aipatzen nahi izan, eta artikuluetan behin baino sarriago darabiltzun terminoa da
pedagogia kaskarra erabili dugula, eta independentzia nolabait saltzen, edatzen, termino hori edatzen, ez dugula jakin, ezta? Eta horren premia larrian gaudela. Bai, independentzia oso sentsiloa da. Defini ez da zu. Amari definitu zenien. Ez que ama behin kotxean galdetzen, independentzia hori ona alda ama galdetzen gure mazarra. Zela hori urteko emakumea eta ez jakina, ez bere gareko emakumea zela, ez jakina asunto hau eta hori ona alda. Zane, bai ama oso ona da, bega Espainia independente da. Eta oso posi daude, usta daude, eta Frantzian independentea da, eta Italia ere bai. Oso posi daude, eta Txinan eta Indian, eta Polonia independenteak dira eta oso posi daude. Alegia, independentziari buruzko zalantzak, arrazoiak geuki beharra horren aldeko, ez dakize, sortzen den terminologia zea bat, unibertsitatean ikasten dire, egiten dire tesia, gotera, da. Hori ere iruditzen zait, endekatua da herri baten beste simbolo bat. Zerka, liburuan kontatzen du momentu batean. Independentzia bai, ez, independentzia zertarako. Bueno, munduan daude, ia 200 herri independente. Zu joaten ze herri independente horietara, galdera hori ginez eta parri eten dizute. Zu kuntzaitez, Japonea. Zan ez, oie, nauzu independente izan, ona da txarra da, eta zea izan galdetzen. Hau zer da, broma zea kamara okulta, no izaten zen. Da, kamara okulta. Barre, ingo izukete, munduko herri independentetan bizi diren biztanle gehienek. Nola, zeiz esaten. Eta aldiz, gu, ari gara, horri bueltak ematen gu, eta gu ez dara, gu endekatuta daude beste herrialde guztiak, Flandria, eta Eskozia, eta bat, eta beste, eta zeak bilatzen, Katalunian da, atea zituzten liburuak, el libro blanco de la independencia, ez dakizer, 101 razones para ser independiente, dakizer, pun, eta, muntxo, independentzia, munduak, nahi edo ez nahi, munduak funtzionatzen du estaduen bitartez. Eurak harremanak egiten dituzte, munduko estaduek. Bakoitza daukan indarraren eta eraginaren arabera, harreman horiek oso injustuak dira askotan, harremanak egiten dituzte estaduek elkarrekin, horrela dagoa mundua antolatuta. Orduan, zure herria defendatzeko duzun bide bakarra da, independentea izan, eta horrela, aurrez aurreko harremanak egitea interesatzen zaizu estaduekin. Independente baina, igual elitzagoen interesatuko Espainiakin harreman handik egiterik, igual hor batzutan bai eta beste alor batzutan ez. Igual harreman gehiago ingo nuken, Poloniarekin, Suderekin, hori herriak erabakitzen duen interesen arabera, horrekin harremanak euki. Gauzo ditanak independentziak ematen ditu, eta harrigarrina da, independentzia txarra dela, esaten digutenak, direla independiente. Direnak, espainolak, ari zaizkigu esaten etengabe, independentziarekin herria zatituko da, pobrezia iritsiko da, enpresa guztiek ihes egingo dute hortik, dakizer, eta, eura independente izan da. Hode harrigarrena. Pedagogia falta hori da pixka bat, eta desikasi behar dituen gauzak eta dira idea peregrina horiek pikutare behar du. Eta orain gaur egun gerra da Ukranian, Ukraniako gerra da independentziaren aldeko gerra bat. Interes asko daude tartean, Ukraniak ez du izan nahi Errusiaren autonomia bat, erkidego autonomiko bat, ez du izan nahi autonomia izan ziteke, onartu bale, Errusian baitan biziko gara eta izango gara autonomia bat. Eta oso ondo, hori da autogobernua ikargarria, gure hizkuntza, oso ondo, gure ekonomia bultzatuko du horrek, eta esan dute, nahi independiente izan. Eta interesak dira dela medio, Europako nazioak ari da, independentzia hori bultzatzen, independentzia defendatzen ari da Europa guztia. Estatu batuak ere bai, independentzia eta armakin ari dira modu violento batean independentzia bat defendatzen. Eta guri izate dute, independentzia oso txarra, independentzia gaitzpila etorri ditzake. Horren, mezu horiek, zirkulazioan ibiltzen dira,
guk horrik onreiten saiatzen gara, eta bar, eta hori da, askotan idaztearen arrazoia edo gauzak idazteko niri gasolina ematen didan. Beste aspektu bat ere hori da ez, sartzen dizkiduten zireak, eta hain erraz sartzen dizkiduten. Antidotoak ere ematen dituzu. Horren aurrean adibidez, proposatzen duzu erakunde berri bat, ideia politikoen laborategia. Eta dekalogo bat ere ematen duzu. Ez dituzu dena gogoratuko, baina zer egingo luke laborategi horrek? Bai, proposatu nuen instituto bat edo laborategiak independentziara bideratua beti ere. Helburu horrekin. Ezke, planteatzen da beste gauza da, eta lehen ere esan dut, diagnostikoa dago, bale. Diagnostikoan ados gaude edo ez. Ados gaudenok, helburua markatzen da gero. Politika da, diagnostiko batetik helburua markatzea. Zai gustatzen nahi dugu aldatu, helburua lotu. Eta horreko estrategia bat antolatzen da. Bueno, estrategia neolitezke gora berak da bar. Baina, helburua partekatu behar da. Eta hor sortzen da bide bat, eta gero bide horrek behar izaten du, halako plasmazio erreal bat, eta sozial bat, eta gizartera iritsi, ezta. Eta orduan, pixka bat, bide hori egiteko taula, laboratorioa, institutua, independentziarako olako gauzak, egon dira. Beste herrialdetan ere bai. Gogoan dut, Irlandak duela urte bere independentziaren aldeko gerra hura egin zuenean, eta zati batek lortu zuenean, independentzia eta bar. Independentzia lortzerako, gobernu provisional bat martxan zegoen Irlanda. Urteak zeramatzan. Imon de Valera zen presidentea, eta gerora independentziarekin ere izango zen presidente ofiziala Imon de Valera, Irlandan, urte askotan izan zen. Aurretik, gobernu provisional bat zegoen, ezkutua, gordea, itzalean, eta hango presidenteare jadanik Imon de Valera zen, ez dut oso ditzueten, baina, hala zen historia. Gobernu provisional bat zeukaten, pixka prozesu hori bultzatzen zuena, babesa ematen ziona, horko ideologia markatzen zuena, movimentu ark ateatzen zituen testuak idazten zituena, hor zegoen. Orduan, da nolabait esateko eta honekin bukatuko du. Esaten denean, sistema barrutik aldatu parte hartuko dugu, ez hartu erakundetan parte hartu, ez hartu eztabaida asko izan da baita Euskal Herrian, PNV hartzen zuen parte lehen, herriatasunak ez zuen parte hartzen instituzioetan, udaletxetan bai, baina espainoletan ez, gero parte hartu ez hartu. Bueno, hor planteatzen den gauza interesgarriena niretzako da parte hartu liteke, zu menderatzen zaituen sistema politiko batean, baldin eta helburua baldin maukazu, estrategia baldin maukazu, parte hartze horrek ematen dizkizun onurak erabiltzeko sistema horren aurka. Hor lortzen dituzun diruak, privilegioak, erabakiak hartzeko aukerak, hori dena erabiltzen baldin baduzu sistema suntsitzeko. Eta hortarako beti egon behar du beste erakunde bat hortik kanpo, hori dena ikusten eta nolabait gidatzen eta bar. Eta horrelaz independentzia lortu den, independentziaren sistema klasikoan horrek funtzionatu izan du herrialde askotan. Beste batzutan izan dago ez tiroka, Kuban bezala tiroka, bun, ejertzitoa garaitu, boterea lortu. Beste askotan beti izan da, erakunde bat, ezkutuan, urte askotan klandestino izango dena, behin, eta ematen dena, klandestiniatetik ateatzen da, eta agertzen da biztanle guztien aurrean, eta hemen, gaude. Eta aukera hori, pixka Ariz Navarreta eta kontatzen dute, aukera hori galdu zuela PNV-ek transizio garaia izan zenean, PNV bazekoan zilegitasuna, Agirreren Suezko jaurlaritzaarena, kasik independente izan zena, bere moneda atea zuen, bere pasaporteak atea zituen, ia 1.000 gizoneko ejerzito bat antolatu zuen, munduan errekonozitu izan zen, ONU hitz egin zuen, Agirrek adibidez, Che Guevarak bezala, ONU hitz egin zuen euskal lehendakari batek. Zilegitasun hori dana eukita, Agirre hile egin zen gazterik, 60. urtean. Da gero,
PNUek galdu zuela hori erakusteko aukera trantsizioaren garaian, eta konformatu zela papurrekin, oso gutxirekin. Sistema autonomiko eskas eta rakitiko batekin. Zeina, oraindik ez da bete. Oraindik ez da bete, hau estatutoa. Oraindik daude 40 eskumen traspasatu gabeak, eta duela 25 urte Elako Elorrieta izan zuen estatutua hilda dago. Duela 20 urte. Izarra Garazin bezperan izan zuen Elorrietak hori. Estatutua hilda dago. Oraindik ere estatuto horrekin ibiltzea hemen. Estatuto horren defensan ibiltzea. Oraindik ere aritzea hemen eztabaidatzen estatuto horrek ze baliabide dauzka lortuko dezakegu, hobetu dezakegu estatuto hori, estatus berri bat egin dezakegu alegia, estatuto berri bat. Oraindik horrekin bueltaka ibiltzeak esan nahi du ja pixka bat reflejo politikoak kamustu egin direla hemen asko, eta inertziaren inertziaz azkenean sistemaren barruan sartu ondoren sistemak irentzia bukatu zula. Aurre egiteko ahalmenik gabe. Eta holako gauzak. Zerbait ditut iritziak dira beti ere, Zate esan dizake, eskat impresioa dira. Ba esan nahi duana da, nik idazten duenean garbi nik marko bat jartzen diot beti nik idazten ditudan gauzei. Eta hemen, funtzionatzen dugu politikoki estatutuaren markoan, autonomia erkidegoan eta Nafarroan dago, pues afora, Bueno, marko horren baruan, kokatzen dira eztabaida eta ni hortik marko horretatik ateratzen naiz, eta nire markoa da, menderatua, konkistatua, eta endekatua izan den herri batek askatasunerako zer politika egin behar luke. Eta nik hor kokatzen ditut nire testua. Hor. Eta orduan jende askori egida baita ere, nire artikuluek molestatu egiten diotela. Marko hori kuestionatzen duelako, eta hortik kanpoko gauza planteatzen dituelako. Jende asko, momentu asko eroso, geratu direlako, sistema autonomiko baten barruan, eta ja ez da. Ni naiz konformatzen, sistema horrekin. Nera 10 urteko artikulua dira, 10 urtetan zehar, gai asko. Gero pensamento politikoak ere dauka ezaugarria eta da, ez dela estatikoa. Aldatu egiten da. Zientifiko bezala dut, ez gure burmuina likidoa dela, nola esaten duten? Plastikoa. Plastiko hori. Pensamento politikoa ere plastikoa da. Aldatzen joaten da, duela 10 urte ikusten zintu gauza batzuk, edo aldatzen duzu, evoluzionatzen doa beti. Baina marko baten barruan, markoa oso importantea. Markoa modan jarri zuen Lakoffek. Hori izan zen zea bat? Saiogile famoso bat, estatu batuetan, Lakoff. Liburuak eta egin zituen, el marko eta beak esplikatu zuen. Demokratek eta republikanoek nola marko batekin funtzionatzen zuten, marko baten barruan kokatu zitile. Eta marko hori suntzitzen bat zenuen, onduan deskolokatua geratzen zela eta bar. Gauza batzuk esatea hemen, markoaren barruan daude eta oso jendeak batek normaltzat hartzen ditu, jendeak orokorrean. Beste gauza batzuk esatea, ja, ze egiten du, txokatu, harritu ezala, zatik esaten du hori. Eta batek galdetzen denean, zatik esaten du hori, ona da. Gogoa baldin baduka, bera hasiko da ikertzen zergati hori. Nik gertatu zitzaidan, komentatu izan dut. Benito Lertxundirekin, nola tertuliak daiten hasi ginen, eta berak esaten zitu nola gauza batzuk. Eta hori harrituta, herri menderatua eta... Ni, bintzutan nengoen, Euskal Herria, herri normal bat zela, bere arazoekin, baina herri nahiko autosuficientea eta asko estimatzen da. Herri menderatua eta ni ikertzen hasi nintzen, herri menderatua dago edo ez dago. Ikertzen, eta ez da, olako gauza asko. Bazen, markotik kanpo, ateatzen zelako. Euskararekin gertatzen zaiguna, Euskarari ere sartu dute marko batean, ez da inposatu behar, askatasuna eman bezaio, bakoitzari nahi duen hizkuntza
egiteko, zer hemen berdintasuna bizi dira, bi hizkuntza, 3 hizkuntza dauzkagu, bertakoak Euskal Herria, euskara, frantsesa eta espainola, marko batean sartu dute, eta orduan, esaten baduzu hemen inposatu diren hizkuntza bakarrak dira, frantsesa eta espainola. Hori esaten baduzu, harritzen da jendea. Zer esan du hori. Eta batzuk esangote tonteriak esaten ditu horrek. Beste hasiko dira ikertzen, espainola inposatu izan da. Hau aztertu bezala. Nola funtzionatzen? Artikulu batean horretaz hizkuntzaren gaiari helduko diogu momentu batean ondo biltzen bazaizu, eta artikulu batean aipatzen duzu Norvegieraren kasua. 20. mendearen hasieran, daniera zen Norvegiako hizkuntza inposatua, ezarria, eta norvegiarrek nolabait beren hizkuntzaren alde egin zuten, eta 2 hitz aipatzen dituzu. Eta daniera baztertu zuten pasioa eta presioa erabili zutelako. Uste duzu, gaur egun euskaldunok geure hizkuntza, nazional gisa hizkuntza, nagusi gisa, bakar gisa, proposatzeko behar beste pasiorik eta presiorik dugunik? Momentu ez dut ikusten, baita ere Norvegian, nik uste dut, Norvegiak independentzia duela gutxi lortu zuen, duela 110 urte edo, hori zer historiaren parametroetan, 20. mendea hasi da. Uste dut kohesionatuagoa egongo zela, gizarte hori egin zuenerako. Nahi zuten independentzia lortu batetik, eta bestetik nahi zuten bere hizkuntza propioa garatu. Eta Norvegia zegoen, hasieran zeuden Norvegia eta Suedia Danimarkaren mende, askatu ziren hortik, eta orduan Suediaren mende zegoen Norvegia. Baina Suediaren menpetik ere nahi zuen askatu, eta izan zuten zera hori, askotan herri izaten dute, batasun edo koherentzia, barne koherentzia bat, kultural politikoa, algun movimentu bat egitera eramaten dituena, eta izan zuten Norvegian, eta izan zuten nahi dugu independentzia, baina baita ere gure hizkuntza nahi dugu garatu. Eta sortu zen akademia bat, hizkuntzen alde eta bar, eta independentzia deklaratu zuten, eta Suediak bere ejertzitoa jarri zuen muga. Eta Europako nazio batzuek apoiatu zuten Norvegia. Interes kontua izaten da, geopolitika deitzen zaio interes kontuak nazionartean, oain Ukrainain bezala. Orduan, Europako herrialde batzuk behartu zuten Suedia bere ejertzitoa atzea eta referendum bat onartzea. Orduan, Norvegian referendum nahi zuten eta irabazi zuen independentzia. Gero esan zuten, erregea nahi dugu. Danimarkako printzipe bati deitu zioten, eta printziak esan zuen, niz noa Norvegiara, boskatu izatela, denek nahi nauten edo ez. Orduan, boskatu zuten monarkia edo republiketa, eta zen monarkia nahi zutela. Orduan, erregea dago Norvegia, boskatu ditzuten. Norvegia boskatu ditu lago, Norvegia da, niretzat herrialde fascinante xamarra, politikoki, Lago, boskatu independentzia eta bai, erregea nahi dugu, bai. Eta Europar batasunan sartu, ez. Zan zuten, handik 10 urtera Europak berri zen instituzun da, benga, beste referenduna. Eta berriro ere ez. Norvegia gaur egun ez dago Europar batasunean. Pikutara Europar batasuna ez zan zuten Norvegiarrek. 4 bosketa egin dituzte. Emaitzak izango dira direna, baina egin dituzte 4 bosketa horiek. Hori bai da, herri batek bere soberania gauzatzea, ezta? Egikaritzea. Hori bai, hizkuntzarena, baina horre beak erakusten du hori ja nahiko antolatua dela, ezta? Antolatua zegoen, indarsu zegoen, kontzientzia maila handi batekin zegoen, ez zegoen guzti zendekatu herri hori. Gauzak egin zituen erako, eta horren barruan hizkuntzarena ere. Ezke zer ez du apart. Euskalduna, zaizu ditzen, batzutan gratuitoki erabiltzen dela. Euskal, Euskal telebista, euskal pilota, euskal dantza, euskal zinema. Orain baske. Orain baskera pasagari. Baske, baske. Hori amarka. Baske, inglesez,
Hor dago definizio poli bat, nola gertuko liburuan Txilardeik eman zuena aspaldi, ezta? Lehen zan dugu, ideiak zirkulazioan jarri, eta askotan errepikatuak izaten dira han eta hemen, da ideia horiek nolabait gorputz hartzen dute, eta Txilardeik esan zuen, bene hongo da jasoa, eskaldura, bueno, esan zuen. Lehen esaten zen, eta orain ere politiko asko esan gute, euskalduna da, Euskal Herrian jaio dena, edo Euskal Herrian bizi dena, eta Euskal Herrian lan egiten duena. Txilardeik izaten zuen hori, Euskal Herrian jaio dena, Euskal Herrian bizi dena, Euskal Herrira etorri dena, Euskal Herrian lan egiten duena, eta Euskal Herria bere herritzat daukana. Txilardeik eranzten zuen hori. Euskal Herria bere herritzat daukana, kontxo, minimoa da. Euskal Herria zure herritzat eukitzea. Ez baldin maukazu zure herritzat orduan, espainol bat bezala bizi zara Euskal Herrian. Euskal Herria zuretzako da, Espainiako probintzia bat. Zer berezia, bere folklore berezia eta bere zeakin, Espainiaren zati bat. Ez balzu konsideratzen Euskal Herria zure herritzat edo. Eta lasai asko bizi daiteke espainol moduan, frantses moduan, Euskal Herrian gaur egun. Bai, ikusten dugu. Ikusten dugu, eta euskaldun gisa askotan kostatu egiten da. Beste komentariorik, beste galdearik? Ondo hitz egin duela. Nahiko hitz egin dugu, ez? Gehiago jain nahi duenak, erosi dezala liburua. Nik egia esango izuet eta berari aitortu diot, nik 3 irakurri dut, eta 4. aldi batean ere irakurri nuke. Artikuluak banan irakurri nituen, bere irakurle eta panporrokatuan izeneko, gero hitzaurrea idazteko, eta gero, hau ere, prestatzeko, 3. irakurri dut, eta irakurraldi bakoitzean ñabardura, xehetasun, informazio eta pentsamentu berriak bilatu ditut. Hau da, ez da liburu bat iparraldean esaten duten bezala uska irakurri behar dien horietako, hartuta utzi. Ez. Sartzen za eta orrialde bakoitzean, eta nik esango nuke iaia paragrafo bakoitzean, pentsamentu bat dago eta pausaldi bat. Honetaz, inoiz pentsatu dut, ez dut pentsatu, arrazoia du, ez du arrazoirik, edo dena delakoa, baina pentsarazten dizun liburua da. Nire ustez, benetan, oso liburu polita egin. Nik amaitzeko hori bai, berriari emanen izkeok eskerrak, berriako artikuloa dira hor, ia denak, bakarrik autorango da, itzaldi maten esan dako, baina berrian ateaktakoa dira, azken 10 urte hauetan. 2012, justu, eta desegin, eta horrazi, eta 10 urte hauetan. Urte interesgarra izan dira, urte intensoa izan dira, aldaketa politikoa asko egon da, eta hor, pixka bat mare magnu horren barruan idatzitako testuak dira. Hori saiatzen nintzen pixka, hemen gertatzen ari diren gauzak, esaten ari zaizkigun gauzak, kontatzen dizkigutenak, eta horren barruan saiatzen nintzen pixka bat, ordena pixka jartzen, eta ados ez banengoen, esan egiten nuen, niretzat politika inoiz ez da izan haserre bidea, jendeak politika hartzen du haserretzeko modu bat, eta paskaltzeko juntatzen bagea, ez? Esara da, politika zertzitzein, bestela haserreten gobeta. Politika da, gure bizitza guztia, antolatzen duen eta filtratzen duen energia sozial bat, ez dugu egiten, iritzea emango dugu, eta bar, ez da berotu beharrik. Orduan, niretzat inoiz ez da haserre bide izan, eta bakarrik ezin izan dut pentsatzen nuenari uko egin. Hori da, nire jarrera bakarra, nik hau pentsatzera iritsi naiz, aztertu dut, esan ingo dut, ez dut isilduko. Ni iritsi naizen ondori hau ez dut isilik utziko, idatzik gabe utziko, minduko duelako hau, edo alderri ontakoa, edo nire herriko alkatea, edo nire ez da egin nungo laguna, edo nire izein egunkaritakoa, minduko zaizkit, ez du, nik hau pentsatzera iritsi naiz, arrazoi hauen batik, ibilbide hau indut eta irutzen zait hori dala, ondorioa.
zuk baldin baduzu beste ondorio bat, esaidazu, idatzi, eta jakulari ikusiko du. Dato batzuk erabiliz, ondorio ezberdinak atea ditugula, bueno, aberasgarri izango da. Niretzat, inoiz ez, artikulu hauek sortu izan dituzte, haserreak eta gauzak, interneten eta sareetan, eta egon dira, komentari asko. Zer, eta batzutan arrazoitzen zuten, bestetan ez zuten arrazoitzen komentari horiek, eta ziren irainak bezala, burla egitea bezala izaten zen askotan. Interneten dagoen maila hori ere, euskaraz ere, Bada. bada. Eta euskaraz izateak ez du salbatzen miseria izatea, hori. Baina, berriari eman egin dizion eskerraz, berriak beti leku bat egin dit gauza hauek argitaratzeko. Beti. Eta seguru nago berrian ere, presio batzuek jasango zituztela. Zuzendariak, Martxelo Otamendi, igual presio batzuk izango zituen. Hango eta hemengo eta boteregune batzuk, eta politikoak, eta foru aldundi, eta ez daki zer, eta horiek ere, egunkariak ere, harremanetan daude erakunde guztiekin, subentzia jasotuzte, papela dela, haur, diru kopurua, jaurlaritzatik, foru aldundietatik. Seguru nago, izango zituela niz dit, zer esan, ez diate esan, suposatzen du presio batzuk eta egongo zirela. Igual, nix hilarazteko. Igual gehiagi pentsatzea da, eta nire burua importante egin. Jartzea, zailo inori inporta izan. Baina lekua beti nahi berriak gorde izan dit, behin egiten duen, oain 2 hilabetez behin egiten dut, eta beti nire artikulentzako lekua gorde dute, eta inoiz ez dut izan zentsurarik. Inoiz ez diat eskatu, pasarte hau kenduko bazenu, inoiz ez askatasun hori eman diate, eta eskerrak eman dizket. Berria egunkariak. Beste izbaduzu egon mentxe. Ez, nik gauza bakarrik ez. Justu hori, hau da, esplikatzen ari zaren eta hori, niretzako, artikulu askotan, esplikatzen dituzu, Euskal Herriko jo bat hori dena, baina niretzako artikulu bat dagoela oso berezia, ez? Herri bat begien aurrean. Nik uste dut hor, asko oso ondo antzematen duela, hori ze baldintzetan idazten duten idazleek, Euskal Herrian, oso berezia iruditu zait, hori berak esan duena, ez? Zergaitik egiten duen, zergaitik ez duen egiten, eta hori oso ondo esplikatua dago. Herri bat begien aurrean. Hori xek zanen. Azken gomendio honekin. Amaituko dugu, eta eskarrik asko.